Hurrengo bideoetan, bi ezezaguneko ekuazio linealak landuko ditugu. Batetik, bi ezezagun izango ditugu, isa eta i. Eta bestetik, ekuazioak linealak izango dira. Alegia, lehen mailako polinomikoak, eta honako itxura izango dute. A isa gehi b i berdin c. A, b eta c zenbaki errealak izanik. Esaterako, enuntziatu honetan, ikuilu batean 77 ardi eta olio daude, bi ezezagun ditugu. Ardi kopurua isa eta olio kopurua i. Ekuazio lineala isa gehi i berdin 77 izango litzateke. Ekuazio horren soluzioa berdintza betetzen duten balio bikote guztiak izango dira. Adibidez, 50 eta 27, guztira 77. Edo 76 eta 1, guztira 77. Eta beste hainbeste. Soluzio jakin bat lortzeko bi ekuazio behar izango ditugu. Alegia, ekuazio sistema bat. Ekuazio sistemak honako itxura izango du. A isa gehi bi berdin c. Eta beste ekuazioak a prima isa gehi b prima i berdin c prima. Letra hauek guztiak, a eta b eta c, horiek, hemen kasu honetan bezala, zenbakir errealak izango dira. Ekuazio sistema baten soluzioa, bi ekuazioren soluzio komuna da. Gure adibidean, enuntziatua osatuko bagenu, ikuilu batean 77 ardi eta olio daude, eta guztira 274 hanka zenbatzen ditugu, zenbat ardi eta zenbat olio daude? Beste ekuazio bat planteatu dezakegu. Hau da, ardi bakoitzeko 4 hanka, gehi olio bakoitzeko 2 hanka, eta guztira 274 hanka. Sistema hau ebatzi ondoren, honako soluzioa lortuko genuke. Isaren balioa, hau da, ardi kopurua 60 izango lirateke, eta olio kopurua 17. Asmatuko al zenuke ekuazio sistema lineal bat ondorengo enuntziaturako?